Japonian eta Txinan du jatorria kenpoak. Arte martzial ezberdinez osaturiko kirola dela esan daiteke eta Euskal Herrian badugu munduko azpitxapeldun bat. Josu Letona Arrasatearra hain zuzen ere. Oindala 8 bat urte nian haiek itxauen, eta behin esan zuzten, zaitxik ez ditxu protezio jarten da, konbatetxo batzuk egin da, egurre musten da, zara hau ez da hola gelitxu behar da, orduen txasen nintzen, oindala 8 bat urte, bai. Eta anaien arteko jolas moduan hasi zena gaur egun letonatarren pasiorik handiena bilakatu da. Josu eta Ikerrek kenpo eskolak ematen dituzte Arrasaten. Kanpotik ikusita kirol gogorra dela ematen duen arren, Josuk mugak norberak jartzen dituela azaldu digu. Nina zueten besti mine eitzen, ero ez dakit usteot orokorrien beti baten batez, baina orokorrien ikusteot ez dala agresibidade hori bintzete buruen, gero golpe txarren bat beti hartu leke, ero mulike, baina ez da berez agresibu hau inbizaitxut, ero... Apirilaren 25-tik 27 bitartean, Turkian, Antalian jokatu den munduko txapelketan estreinakoz parte hartu du Josu. Aurten izen da lehengo aldixe, Espainiar Federazioek konpetidoriek bihelditzuena munduko txapelketa batera. Eta, bueno, gize esan, holako aukera bat emunde, probetara joetie pentsaunen, azkenien, bizitzan behintzet, aukera hori euki eta ana agerketie, ez da gutxi, ez? Da gero, gauzak niko ondo urten die, niko borobili izen da. Borobila izan da Josu Letonak bi modalitatetan, semikenpo eta kenpoka bat modalitateetan, zilarrezko domina lortu baitu. Ez, ni gara apur bat turismo itxerko mentaliaz, da, gero gauzak ondo fendie, eta, apurtxo bat harritxute guetau nintzen, baina, haundixek eta kristonti parraku. Aurpegi batzuk eta, nun sartu naz, ni esaten nuen hasieran, baina, gero, gustora. Lekuan eta erosin lekutera behitxu eta rumanuek ikuste ziren. Rumanuek efuen ziren, parte hartzaileen igual, bosten batero rumanuek izango ziren, han pasada bat, ez dakit txeren bat autobus bengo ziren, baina potentzia handixena Rumania dela esango nuke. Eskumako belauna minduta itzuli da Josu Turkiatik, finaletako batean jasotako kolpe batengatik. Aurkariaren izenik ez du gogoan, baina bai bere aurpegia. Rumano erraldoi baten kontra. Satarra tipue, oso satarra, da oso ondixe. Gero oso jatorra zan, Datorren urtean Hungarian jokatuko dira kenpoko munduko txapelketak. Irabaztera, egixe esaten mutzut, urtero berrein epetzea. Txapelketak bukaketan dien, zaten da, azkena. Kantzaunaz, ez daukete edadek, gero haiegetan da egun eta, proba onbiko. Baina ez dakitz, urten igual azkena izango da. Arraru pentsauko gatzu, nik ez dut topetan, irazti, galtzi nik enjeko papela ona bada ja gustora geldiketan naz. Basegi dezala filosofia berarekin orain arte ere emaitza bikainak eman dizkio eta. Josu Letona, kenpo borrokalari Arrasatearra. Bejon deiola.